Egun asaldagarriak bizi ditugu, ilunpean gaudela dirudi, zentimetroz zentimetro mugitzen ari garela, tunel baten barruan bagina bezala. Baina hau pasatuko da, ez larritu. Europako bide berdeetako tunelik luzeenetik plazaola bide berdetik alegia, itxaropen mezu bat helarazi nahi dizugu. Zaude lasai. Gogoan izan, tunelak sarrera badu ere, irteera ere dauka. Gutxien uste duzunean argituko zaituela denok behar dugun itxaropen printza horrek. Eroso ez den leku hau ez da betiko. Hemendik oso gutxira iluntasunean zirrikitu bat ikusiko dugu eta bertatik argia sartuko zaigu. Orduan, natura gozatuko dugu berriz ere eta gure bazter zoragarriak, ohitura zaharrez betetako tokiak eta haize zabaleko bizitza gozatuko ditugu. Mendirik altuenak ezagutuko ditugu, baita haranik sakonenak ere. Goikoian dauden behatokiak bisitatuko ditugu, baita lurraren barneko zuloak ere, lehenengoz ikusiko bagenitu bezala. Gure kulturaren sustraiei merezi duten balioa emanen diegu. Eta Aitona Amonei 7 belarri zentzunen diegu, orain arte ez bezala. Haien Espainetatik pasadizoak arretaz adituko ditugu, eta gure kulturaren jatorria eta esanahia ulertuko ditugu ere. Gure jaiak, gure tradizioak, gure herriak, gure etxe eder eta bitxiak gozabide izanen ditugu. Geure baitara bilduko gara, benetan garen horretara, eta sekula baino gehiago estimatuko dugu jendearen irribarrea, eta eguzkia, eta ura, eta airea. Eta gu hortxe izanen gara, zure ondoan, beti bezala.